Gure egunerokoan, etxetik bertatik ere, ibaien arazoak saiesten lagundu dezakegu. Esaterako, sukaldean erabilitako olioa, harrikotik edo komunetik behera botatzen ez badugu. Ideia bat egin dezagun, sukaldean erabilitako litro bakoitzak berrogei mila litro ur ditzazke. Eta kopuru hori bada, urtebetean pertsona batek kontsumitzen duen ur kopurua. Zaila da gainera olioa duen ondakinura tratatzea. Eta zer esanik ez, olio hori bera gure ingurunean isurtzen dugunean eragiten duen kaltea eta mina. Horren bestez, ez dezagun erabilitako olioa harrikotik edo komunetik bera bota, hartara ibaiek eskertuko digute eta.